Bueno, endemismo bat da leku geografiko zehatz batean bakarrik aurkitzen den animalia edo landarea. Eskala desberdinetako eremu geografikoa izan daiteke, batzutan mendikate bat, penintxula bat, inkluso kontinente bat, ez? Baina leku hortatik desagertzen bada, espezie hori desagertu egingo da mundutik, ez? Horregatik oso espezie kalteberak dira, batez ere eremu geografiko txiki batean kokatzen badira. Normalean ugariak izaten dira irletan, adibidez Australia, Madagaskar edo Kanariar uharteetan egoten dira endemismo konzentrazio handiak. Gure espezie endemiko kutxun bat adibidez izan daiteke Armeria euskadiensis, bakarrik euskal kostaldeetan aurkitzen deguna eta Ulia eta Urgulen hemen badaukaguna.